egiten duzue hor nere aurrean eserita? Ipuin bat entzun nahi duzuela? Ba nik ez dakit kontatzen. Edo, behar bada bai. Behar bada Don Joseren historia kontatzen badizuet, guztiz interesgarria irudituko zaizue. Baina ezer baino lehen, Don Jose presentatuko dizuet. Don Jose, nere bizilaguna da. Gizon serio eta langile bat. Etxetik lanera, lanetik etxera, hori da bere eguneroko ibilaldia. Haren bizitza, betidanik guztiz normala izan da. Edo gutxienez, hori uste genuen denok. Ez genuen sumatzen, bere abrigoko patrikan bizi ziren bilagunekin zer gertatzen zen. Bai, ondo entzun duzue. Bere abrigoko patrikan, bilagun txiki eta bihurri bizi ziren. Aupi eta puaf! Entzun mesedez lagunak, kontatzera bait noan, abrigo baten patrikan gertatutako historia. Abrigo baten patrikan gertatutako historia. Don Jose gizon mardulak, badu abrigo gris bat, gixajoak ez daki, barruan zerote daukan. Gixajoak ez daki, barruan zerote daukan. Abrigoko patrikan, bizi dira bilagun, aupiden argia ikusiz, bat berriz dena soilun. Aupiden argia ikusiz, bat berriz dena soilun. Gaua iristen danean, Don Jose ohera doa, aupietapoak bitartean parranda egitera. Aupietapoak bitartean parranda egitera. Begira zure patrikan, behar bada hor dauden, aupi beti parez dago, bat berriz beti asarren. Aupi beti parez dago, bat berriz beti asarren. Entzun mesedez lagunak, kontatzera bait noan, abrigo baten patrikan gertatutako historia. Abrigo baten patrikan gertatutako historia. Bai, entzun duzuen bezala, aupi eta puaf! Alde batetik berdinak ziren, baina beste aldetik nahiko desberdinak.
Aupi beti alai, gauza berriak ezagutzeko prest. Puaf, beti ilun, ezer ere egiteko gogori gabe. Baina beno, nik utzi egingo zaituztet. Don Josek bere abrigoa zintzilik utzi du, eta ohera doa. Abrigoa mugitzen hasten da. Eta patrikatik bi buru azaldu dira. Hor daude Aupi eta Puaf. Entzun. Aupi! Zein ederki! Don Jose joan da. Gaurko eguna oso luzea izan dugu. Goizeko 8:00 etxetik atera gara eta gelditu gabe 11 leku desberdinetan egon gara. Baina gu noski poltsikotik atera gabe. Don Josek gu hemen bizi garela jakingo balu. Puaf! Puaf! Atera! Don Jose joan dela! Eta zer, neri posta jola. Ez, gaur izango zela eguna, zin egin zenidan. Eguna? Zertarako? Ui, zertarako? Abrigoa usteko eta hemendik kanpo zer dagoen ikusteko? Ni aspertuta nago. Aiba, eta ni, bam! Horregatik, atzo, zuk eta biok, zuloetatik irtengo ginela erabaki genuen, beste aldean zer dagoen ikusteko. Beste aldean ez dago ezer, Aupi. Hori gero ikusiko dugu, Puaf. Ez dagoela ezer ere. Puaf, ikusiko dugu, goazen. Entzun alduzue? Esan dizuedan bezala, Aupi beti gauza berriak ikusteko asmoz dago. Puaf berriz, Puaf! Baina azkenean, Aupik konbentzitu egin zuen eta abentura berri bat bizitzera prestatu ziren bilak. Ai, ez da ezer ikusten. Erori egingo gara. Lasai. Linterna hartuko dut. Goiko poltsikoan beti linterna bat egoten da. Aupi! Hemen dago! Goazen! Baina halako batean Aupiren linternaren argia magiko bihurtu zen. Eta Aupiren begi aurrean paisaia arrotz bat azaldu zen. Piraten paisaia bat. Eta noski, hor zegoen Aupi pirataren abentura bizitzeko prest. Aiba! Zer da hau? Altxor baten mapa da! Aupi! Niretzat izango da! Aupi oso pozik zegoen bere altxor maparekin. Baina halako batean bere atzetik... Ron, bizarberik hemen dago. Ron, bizarbeltz hemen dago. Bizarbeltz pirata maltzurra! Ron, bizarbeltz hemen dago. Ron, bizarbeltz hemen dago. Pirata malapata bizarbel,
daude. Nik usita gero bildurrez, hanka egiten dute. Ron, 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 bizar beltzemen dago. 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 Ron, ron, ron. Horran eretat izango da. Bere atzetik joango naiz. Ugartera iriki ondoren, tontolonek altxorra dagoen lekura eramango nau. Biorro, zatoz ona! Pio, biarra! Txorialu hori, noiz ikasiko duzu hitz egiten? Pio, biarra! Gehiago pio rezaten badidazu? Ha! Entzun aldidazu? Pio, biarra! Ah! Guazen txaluparen bila! Antzi joazten bitxalupa. Lehenengoa, hau, pozik altxorraren bila. Bigarrenean, bizarbet. Altxorra lapurtzeko prest. Ugartera iritsi zirenean, orain, lau paso eman behar ditut. Bat, bi, aiba! Soinu bat entzun dudala esango nuke. Ez beldurtu, haupi. Beno, berriro hasiko naiz. Bat, bi, hiru, orain bat. Orain ziur nago soinu bat entzun dudala. Zuek norbait ikusi alduzue. Pirata. Ez da posible. Bai, posible da. Eta orain mutil tontua zuloa egin. Venga! Iop! Bai, pirata jauna. Iop! Hor dago altxorra! Ai. Eta orain txalupara! Bai, pirata jauna. Bai, ama. Halako batean, loro, pirataren txorila, karrasi egiten hasi zen. Zer ikusi ote zuen? Pio, biarra! Zer gertatzen zaizu txori zatar hori? Pio, biarra! Ospazten! Tiburoiak! Jateko zerbait ematen ez badiegu, txaluparekin bukatuko dute. Eta hemen jateko, txorialu hau eta mutil tontolapiko bat besterik ez daude. Norekin hasiko ote naiz. Dondon egingo dut. Dondon egiten hasi zenean, txorilak igez egin zuen. Eta gelditu zen haupi dardaraz. Belo, mutiko! Ez dago beste remediorik! Uretara botako zaitut! Ere, tiburoiak hurbil zaitezte! Amaiketakoaren ordua iritsi da! Mesedez, pirata jauna! Ai, oso mea naiz! Mesedez! Bai, mutiko! Zure txanda iritsi da! Mesedez! Ai, puaf! Etorri! Lagundu, mesedez! Ai! Hau piren
trenaren karrasiak entzuterakoan, puaf, azaldu zen guztiz haserre. Eta bat-batean, linternako argi magikoa desagertu zen. Eta honekin batera, pirata, altxorra eta tiburoiak baita ere. Jakin aldaiteke, zer gertatzen den hemen? Ai, puaf, ez dakizu nolako bildurra pasa dudan. Pirata bizar beltzak, ia, tiburoietara botan hau. Pirata bizar beltza. Bai, puaf, oso gaiztoa eta maltsurra zen eta... Hemen ez dago ezer. Zua ameslari bat zara. Eta zu plasta bat. Txoratuta zaude. Ni banoa. Baita ni ere. Eskerrak konbentzitu zaitu dala. Bai zera, ni periodikoaren bila noa. Ikusiko duzu nola pirataren berria periodikoan azaltzen diren. Ikusten duzuen bezala, haupik, beste abentura bat bizi nahi du. Diskoari buelta eman eta zer gertatzen den jakingo du. Hemen gaude berriro. Aupi eta puaf, abrigoaren mangatik sartu ziren. Eta periodikoarekin berriz etorri ziren. Puaf, irakurtzen hasi aurretik aspertuta zegoen. Aupi berriz, beti bezala, parrez. Ai, hau parra! Eta baldakizu ezer gertatu zen. Bat-batean, periodiko arruntori trena alai batean bihurtu zen. Eta ez zegoen makina eramateko zebaietz. Aupi! Trenak geltokira abiatu zen. Trena hartzeko zain, Etxeberria jauna zegoen. Baina bagoi berdinean, Doña Florak eta Rositak sartu nahi zuten. Etxeberria gisara joa. Doña Flora da, eta Rosita
mimos betetako neskatila. Señores viajeros al tren! Hor dago Aupi. Berarekin utziko zaituztet. Rosita! Rosita! Non sartu zara! Etor zaitez! Pasa, pasa! Pasa, azkar! Bentanilla bat hartu, Okupatuta dago. Nik bentanilla aldamenean eseri nahi dut. Nik bentanilla aldamenean eseri nahi dut. Nik bentanilla Mesedez, jauna! Bentanilla utziko aldiozu. Ventanilla? Zergatik? Ez alduzu entzuten. Bentanilla nahi du eta... Ba ez. Ui, zuretzat okerro! Mareatu egingo da eta... Ez alda egia, Rosita, mareatu egingo zarela! Bai, mareatu egingo naiz. Egia esan mareatzen ari naiz. Mareatu nahi baduzu, mareatu! Baina ez bultzatu, jope! Denok aspertuta zeuden matraka hoiekin. Etxeberria jauna, pasajero guztia, eta zer esanik ez, Aupi. Halako batean, tunel batetan sartu ziren. Tunel bat dator, tunel bat, biba, Ez zapaldu, biba, ez zapaldu. Ez da ez hori ikusten! Mareatzen ari, Asko! ai, ez bultzatu! Ez bultzatu, Kontxo! Ez bultzatu! Tuneletik atera eta gero, lasaitasun bat nabaritu zen bagoian. Rosita falta zen. Rosita! Rosita! Non dago nere Rosita? Gizon honek nere Rosita sekuestratu du! Poliki. Kontuz esaten duzunarekin. Aupi jauna, etor zaitez! Nere Rosita desagertu da! Nere Rosita! Ai, nere Rosita desagertu dala! Pasmo batek emango dit! Zer gertatzen da hemen? Gizon honek nere neska sekuestratu du! Andre honek... Lasai! Itxoin pizka bat. Orain beste tunel bat dator. Eta pasa eta gero, konponduko dugu arazoa. Lotxagabea! Ez dute zer ikusten. Lotxagabea! Bai, asmatu duzue. Bigarren tunela pasa eta gero, hau lasaitasuna. Ez Rosita, eta ez da Doña Flora ere. Hau pakea. Ni gutxienez, ez naiz viaje honetan mareatuko. Aupi, zer egin duzu Doña Flora eta Rositarekin? Nik ez dakite zer ere, baina bada espada ere. Begira ezazu trenaren zapaia. Ez aldituzu hor tximene aldamenean lotuta ikusten? Ziur? Aize freskuarekin? Orain ez direla mareatuko. Lotxagabea! Aupi bihurria. Au parra! Zergatik egiten duzu par? Periodiko hori oso parregarria zelako. Puaf, periodikoa ez da parregarria. Aspergarria baitzik. Parregarria! Aspergarria. Parregarria! Puaf! Ba aldakizu gauza bat? Martxa honetan ez dugu lorik egingo. Eta zer? Ba nilo egitea noa. Beno! Baina abrigoaren patrikan sartu baino lehen, Aupik txapel eta zapi batekin topo egin zuen. Puaa!
Begira txapelau! Prestidigitadore batena dirudi! Eta proba egiten badut! Esan eta egin. Txapela eskuan hartuz, hitz magiko batzuk esan eta gero, zaz! Txapelatik koneju batzuk, globoak eta kolorezko zintak ateratzen hasi ziren. Gela ilunura zirko batetan bihurtuz. Prestidigitadorea. Fantasiazko ipuin ederrak, hori dena zirkoa! Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 zein polita da. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 guztiz alaia. Neskalirainak gira bira. Txirrindaz, txakur txiki bat, elefanteak dantza egiten. Hori dena Zirkoa da. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 zein polita da. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 guztiz alaia. izar baten kino argia. Aurta zaharren irriparra. Salto, kanta eta jolas berriak. Hori dena Zirkoa da. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 zein polita da. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 guztiz alaia. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 zein polita da. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 guztiz alaia. Plas, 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 zirkoa. Plas, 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 zein polita da. Plas, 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 zirkoa. Txalo! Txalo bero bat! Hain politak izan ziren haupik egindako jokuak, Poaf ere pozik jarri zen. Jo! Zein ondo pasa dugun, Poaf! Bai, arrazoi duzu haupi. Billar berriro etorriko algara? Beno, bale, Eta pirata bizarbel ezagutuko alduzu? beno, bale. Eta periodikoko historio polit bat irakurriko aldugu? Beno, bale. Aizu, Poaf, hemendik aurrera, bale deituko dizut, bale? Bale, Jo, bale. Don Josek bere abrigoan zenbat gauza harrigarri dituen baleki? arrazoi duzu, Don Josek baleki. Linterna, periodiko mukizapi hoien bidez, zenbat gauza ikusi ditugun baleki? Zergatik egiten duzu par? Don Josek hau dena baleki, zer esango lukeen pentsatzen ari naiz? Eta pospozik berriro, Aupi eta Poaf, abrigoko patrikan sartu ziren. Halako batetan, gelako atearen soinua entzun zen. Eta Don Josek, serio, beti bezala, abrigoa hartu zuen.
Eta baldakizue gauza bat. Ez daki zergatik. Behar bada goiz hartan eguzkia dizdiz egoelako. Edo agian gauez amets poli bat egin zuelako. Edo zergatik ez? Haupik barrutikan kilikiliak egin zizkiolako, baina Don Josek poz goxo eta sakon bat bere barruan sentitu zuen. Eta kolorezko argitxo batzuk ikusirik, kalera ateratzeko prestatu zen. Abrigoko patrikatik buru txiki bat atera zen. Hau pirena. Pozik Don Joseren pozarekin. Aupi! Don Josek badaki!